Somos un poco los chicos y las chicas. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon zuei ere, lehenik eta behin, eskerrik asko hiruoi. Piztu jakin mina topaketen baitan ospatu behar dugun solasaldi honetarako gonbidapena onartzeagatik. Lehenik eta behin aurkezpenekin hasiko gara, hemen ere ezkerretara Elena Zabaleta, Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakaria. Bere ezkerretara ere, Jose Luis Ukia, ikastolen elkarteko zuzendaria, eta hantxe iskin batean Koldo Tegitu, ikastolen elkarteko lehendakaria. Aurkezpenak eginak, elkarrizketarekin hasiko gara, iruditzen bazaizue. Zertarako bildu gara gaur hemen, zein da solasaldi honen helburu nagusia. Gure gaurko helburua, azken aldian, ikastolen elkartetik egin ditugun agerraldi gehienetan, denbora guztian aipatu dugun endekalogoaz eta bere funtsezko oinarrien inguruan hitz egitea dela esango nuke nik, ez? Baina ez bakarrik hori. Hezkuntza lege berri baten atarian, ikastola sarea osatzen dugun guztiok, baina batez ere osatzen duzuen guztiok, bai, kamaraz beste alde zaudeten familia guztioi zuzentzen naiz, argudioak eman nahi dizkizuegu zer nolako euskal hezkuntza sistema eratu, sortu, defendatu nahi dugun, ez azaltzeko bildu gara gaur hemen. Lehendabizi endekalogoaz hitz egingo dugu, zer den endekalogoa eta zer garrantzia duen gu guztiontzako. Endekalogoa 2021ko otsailean aurkeztu genduen ikastolok, euskal hezkuntza sistemak bere baitan jaso behar dituen oinarrien endekalogoa dela esan genezake. Dokumentu horren garrantziak bi maila dituela esaten dugu hasiera-hasieratik, ez? Alde batetikan, publikoan eragitea, gizartean eragin bat sortzea, baina beste alde batetikan ere, zue guztiok, bai, familiak, ikastolok osatzen ditugu langileak, komunitate hori aktibatu ahal izatea. Endekalogoak beraz, bi dimentsio horiei erantzuten die. Baina zergatik handain garrantzitsua, eta hemen Jose Luis, zergatik handa endekalogoa hain beharrezkoa, zergatik gabiltza etengabe endekalogoaren baitan hitz eginez. Arratsaldeon, bai. Naiz eta 2021ko otsailean kaleratu genuen edo publiko genuen endekalogoa, lehendik ere bazetorrean horren eztabaida edo pixkat ikusmira, ez. Eta zergatik hori, bere momentun eta hortik datorria lehenengo puntu zergatian garrantzia, nahi genuen ikastoletako komunitateak pensatzea zer dan ikastola bat, zeintzuk diren bere ezaugarriak, zergatik eman ditugu gure seme-alabak ikastola batea. Azkenean, batzutan gauzak egiten ditugu inertziaz, eta pentsatu arazia zer dan ikastola bat, ez? Baina hori barrua begira nahi genuen eztabaida hori sortu. Gero, denborarekin ikusi genuen hezkuntza sistema orokortasun hontan badaudela eztabaidak, debateak, eta esan genuen, hau zergatik ez dugu publiko egiten ere, eta hezkuntza sistemak nola eratu beharko zen, nola funtzionatu beharko luken, guazen gure ekarpen egitea, ez? Abia puntu bezala, barruko eztabaida hori, eta barruko eztabaida hortan ez dugu esaten bakarrik, ezaugarrik hauek di, ez? Baizik eta nahiko genuke eta nahi dugu ikastola bakoitzak esatea, ezaugarri hau ikastolak eduki beharko balu, benetan dauke, betetzen du hitz egiten degunen euskera, euskeraz bai ematen dela, baina badauke politika berezi bat gurasoekin, badauke politika berezi bat extraeskolaretan, edo badauzke, pixkat, bakoitzak, hausnartzea, benetan esaten degunan gure ezaugarri zeintzuk dien ikastola bakoitzak eztabaidatzea edo ikustea ea
noaino aiatzen den, eta baita ere, nola hori zuzendu edo egin beharko lukeen, ez? Eta gero ja bigarren hontan, esan duguna, kalea begira, gure gizartean, esatea gure ikastolentzako nola antolatu beharko genuken euskal hezkuntza sistema hortan, guretzako zeintzuk dien ezaugarriak, ez? Baina ez bakarrik esatea zeintzuk dien edo nola dien, baizik eta baita ere, eztabaidarako tresna bat izatea. Nahi dugu, gure gizartean, beste eragileekin, elkarrizketa bat sortzea. Nik esaten dutena, nik hau nahi dut, baizik eta zuek esaten dezuten, ez? Ados zaudete 100%, 140, 160, edo inkluso honekin ez, eta gu beste zerbait proposatzen dugun hortan. Eta hortarako ere hor dago, ez da bakarrik, nik hau nahi dut, baizik eta nik hau zurekin eztabaidatu nahi dut, edo adostu baldin badugu. Eta adostu esaten dugunen, ikusten dugulako momentu honetan, Euskal Herri bere orokortasunean, hezkuntza gaiak sekulako garrantzi hartzen nahi da, ez? EAen, hezkuntza lege berri horretaz aigealako momentu honetan hitz egiten, baina baita ere iparralden eta iparraldeko sehaskako ikastolentzako, hor molak legea hor daukagu, hor gainen dauken garrantziarekin, Nafarroan ere hor dauzkagu eremu euskaldunetan, murgiltze eredua, nola idean funtzionatzen, oso hor dago, eta baita ere, EAen begira ikusten edo baloratzen degulako epe honetan, ez dakigu urte bete, 2 urte, 3 urte, erabakiak hartzeko edo proposamenak egiteko zenbat denbora izango dugun, baino hartuko dien erabakiak gure hezkuntza sistema baldintzatuko du hurrengo 20, 25 edo 30 urtetan. Orduan, guretzako klabea da etorkizun begira guk ikastolok zer nahi dugun, zer proposatzen dugun, eta baldin badugu bentsat, hezkuntza lege hortan ere eragin, eta eztabaida hortan aldan gehiena gure eredu horta eamatea. Horregatik zuzen ere, konbentzituta gaude, eztabaida honetatik ateratzen dien ondorioak baldintzatuko dute gure hezkuntza sistema, eta hortan guk ezin dugu zer gabe gure ekarpena egin behar dugu, eta gure ekarpenak ez dakigu noaino izango duten eragina eta noraino ez, baina oso importantea da hortaz jabetzea eta baita ere gure gizartean eta gure ikastoletan hortaz etengabe egun hauetan eztabaidatzen jun eta hausnartzen jun. Eskerrik asko. Endekalogoaren eta ikastolen proiektuaren oinarrizko abiapuntu eta helmuga dira ere euskaraz bizitzea, euskal kulturan heztea, euskal kulturaren transmisioa, euskal kurrikulumetik eraikitzea eta nola ez, Euskal Herria bere osotasunean lantzea, ez? Oinarrizko printzipio hauek oso estuki daude lotuak bata besteekin. Guztiek batera gure herriaren, Euskal Herriaren, existentziari berari buruz ari dira, ez? Garen hori eta nolabait izaten uzten ez gaituzten hori. Koldo, ez dakit zertaz ari gara, baina ez horietaz ari garenean, kontzeptu guzti horiek aipatzen ditugunean. Zergatikan oraindik ere gauden momentuan hain garrantzitsua ez, kontzeptu guzti hauek berriro ere azaleratzea eta beraietaz hitz egitea. Garbi esan behar dugu gauza bat, eta ez da guk diogulako bakarrik. Horrela delako eta konstatazio soil batez hizketan ari garelako, ez da. Ikastolak gara Euskal Herria osotasunean aitortu eta horren arabera lan egiten dugun hezkuntza eremukeo eragile bakarrak. Ez genuke izan behar, baina horrela da, ez da. Materialgintzan esaterako, geu baino ez dugu Euskal Herria osorik jasotzen. Hego Euskal Herriko eskoletako mapan ez da Ipar Euskal Herria ageri, eta Nafarroa ere nekez. Hori ez da bakarrik zerbait larria, askoz ere gehiago dago.
Euskal Hezkuntza sistemak ez badu Euskal Herri osoko ikuspegia, ez da Euskal Hezkuntza sistema, ez da. Ikastolok muga administratiboak gaindituz egiten dugu lan, eta hezkuntza sistema osoak horrela aritzea planteatzen ari gara, orain dela denbora asko, ez da. Horregatik eta horretarako, azken aldian, proposatu dugu Europa mailako partzuergo bat eratzea. Horrelako ikuspegi batekin aurrera eramateko zenbait planteamendu eta zenbait proiektuei laguntza emoteko. Eta horretan, administrazioak, hezkuntza eragileak eta beste zenbait eragilek elkarlanean aritzea. Goaz beste puntu batera, ezta? Euskarari dagokienez ere oso garbiak eta zehatzak izan behar dugu, ezta? Ez dago euskaraz bizitzea bermatuta Euskal Herri osoko inungo tokitan. Berriro esaten dut, inungo tokitan. Ofiziala den eremuetan ere ez, eta hori ondo dakigu. Disglosiei egoera batean egin behar dugu gure hezkuntzaren lana, ezta? Kontziente gara, hezkuntza ez dela hori lortzeko dagoen tresna bakarra, ezta? Eta beste erabaki asko behar direla euskara aurrera eramateko. Guk bi mailatako ekarpena nahi ditugu egin puntu honetan. Lehenik, murgiltze eredua eratzea. Bai, ala bai, lurralde guztietan, leku guztietan. Bigarrenik, hezkuntza eta beste eremuetako eragileekin elkarlanean aritzea. Kultur mundua, kirola mundua, aisialdi mundua, sindikalgintza, enpresa mundua, administrazioa. Euskal Herritarrek hezkuntzaren baitan ikasitakoa, gero bere eguneroko bizitzara eramateko aukera gehiago izateko. Matiz bat, murgiltze eredua diogunean, gainera ez gara euskara teknikoki ikasteaz bakarrikari. Hori oso ikuspegi murritze izango zen. Euskararen atzean dagoen kosmobizioaz ere ari bai gara. Euskaraz eta euskaratik bizitzeaz. Euskara ez da beste gai bat, ez da matematika, ez da fisika, guretzat. Euskara gure izaeraren eta herri identitatearen oinarria da. Euskal kultura, kosmobizio horretatik erakitzen dugun altxorra da, sorkuntza da, ezta? Elementu horiek egingo dute euskaraz bizitzea posible gure ustez. Ez jakintza hutsak, lehen esan dudan moduan, teknikoki hori. Euskal hezkuntza sistemak euskaraz erakustearekin batera euskararen aldeko atxikipena landu beharko du. Jose Luis Koldo ikuspegi orokor bat eman diguzue, endekalogoa jasotzen duena, endekalogoak hitz egiten duena, gure ikastolok ditugun oinarrizko printzipio hori ez ari gara, ez? Baina Euskal Herria bere osotasunean aipatu dugu eta ezin Euskal Herriataz hitz egin Nafarroako eta berez iparraldeko ordezkaririk gabe. Kasu honetan Elena dugu hemen gurekin, Nafarroako ordezkaria, iparraldeko sehaskako ordezkaria ere gurekin izan behar genuen, baina azken momentuko eragozpen txiki batzuengatik ezin izango da horrela izan. Beraz, oraingoan behintzat Nafarroako ikuspegia zein den guzti honen inguruan, ze iritzi edo nola bizi duzuen guzti hori, ez jakin nahiko genuke, Elena. Ederki, arratsalde on guztiei, bai. Nafarroa ikusita, nik uste hasi beharko genukeela argazki bat eginez Nafarroa nolakoa den, bai. Beti aipatzen dugu, Nafarroa luzea da, iparraldetik hasita hegoalderaino eta mendebaldetik ekialderaino, eta aberatsa eta desberdina, bai? Eta Jose Luis eta Koldok aipatu dituzten zenbait arlo edo puntuetan, desberdingo beharko genuke hiru eremu, ez? Iparraldea, eremu eskualduna, erdialdea edo eremu mistoa, eta hegoaldea eskualduna ez den eremua, bai? Eta horrek dakarren erronka guztiak, bai? Eskualduntze prozesua Nafarroan hortzen dago, bai? Eta badago ikerketa bat, badaude datu batzuk,
non eta kokatzen diren 1991 urte hortatik hasita 2018 urte arte. 27 urte horietan eskualdu prozesua existitzen da, bai? Eta hori ikusten da ja adin beteko pertsonetan, bai? Portzentaiak ez dira berdinak normal den bezala, bai? Iparraldean portzentaia horiek ehuneko osotakoan betetzen dira. Aldi berean, misto horretan portzentaia horiek murrizten dira eta are gehiago hegoalde horretan, bai? Eta baita Jose Luisek eta Koldok aipatu dute eskuara ofiziala ez den lekuetan, bai? Nafarroan egunero erronka hori dugu, bai? Beti kontutan hartu behar dugu, gobernuaren laguntza horretatik ez dugula, bai? Eta batzutan zailtasun guztiak eta ez dela erresa horrela lan egitea. Baino eskualduna garela dudik gabe, eta prozesori hor dagoela. Eta ikastolok lan handia egin dela zalantzari gabe. Oraindik egiteko zerbait badagoela dudik gabe, eta asko, eta haunitz, bai? Eta hortan segitiko dugu zalantzari gabe, bai? Baino aldi berean ere azpimarratu beharko zen lantalde horretan, eskualduntze prozesu horretan, edo guk nola ikusten dugun biharko eguna, ez gara gu bakarrik, bai? Azkenean talde bat gara eta hor badire zenbait puntu gure aldere egon beharko luketela, bai? Eta zerra nahi dut horrekin, adibidez, gure gazte nerabeak teknologi belaunaldikoak dira, bai? Eta eskapatzen zaizkigu zenbait eskuarri edo hortzen daudela eskuaraz ez daudenak, bai? Orduan hori falta da, eta ez gara gu bakarrik, guk lanean segitiko dugu, Nafarroan gehien bat, eta baino bertze gauz, bertze eragile edo eskuarri hor falta dira, bai? Elkarlan hori ongi betetzeko, bai. Eskerrik asko, Elena. Hitz egin dugu euskaraz, euskal herriaz, euskal kurrikulumaz, baina endekalogoak ez du bakarrik hortaz hitz egiten. Endekalogoak hezkuntzak izan beharreko antolaketaz ere hitz egiten digu. Eta gu ikastolok antolaketaz hitz egiten hasten garenean, gobernantza demokratikotik antolatutakoa izan behar duela esaten dugu beti. Hezkuntza komunitateko kide guztiek erantzunkizun partekatu batetikan sortu beharreko erantzukizuna dela esaten dugu denok. Baina gobernantza demokratikoa, erantzunkizun partekatua, horiek hitz potoloak, eta Jose Luis ez dakit, baina pixka bat gobernantza demokratiko honek zertan datzan gehiago azaltzerik izango bazenu, ez dakit lenguai xumeago batean, ez? Pantaiaz beste aldera dauden guztiek ulertu ahal izateko, ez? Bai, azkenean hitz egiten dugunen gobernantza zer da, ez? Galdera hori askotan kalean eta hitz egiten zer zaten izaten gobernantza, oso simple baten argituko dugu, ez? Azkenean hori da enpresa bat, familia bat, herri bat, nola antolatzen den bere eguneroko funtzionamenturako, ez? Adibide simple horta junda, ez da berdin enpresa baten kooperatiba izatea, enpresa bat soziedad anonima izatea, multinazional baten eskuetan egotea, langile guztien artean zerbait edo parte hartzea, edo persona batek, edo bik, edo hiru hartzea erabaki guztik, eta guztik hori, azkenean oso diferentea da. Baina horrek bai markatzen dula neurri handi baten gero enpresa horren etorkizuna ohiturak nola funtzionatzen den eta barrez. Gauza berdina egiten dugu hemen hezkuntza sisteman. Nola antolatzen da ikastetxe bakoitza eta hezkuntza sistema bere orokortasunean, gure ustez ondo funtzionatu ahal izateko. Eta horri esaten digu gobernantza, palabra hori, askotan esaten dan bezala palabra horrek esan nahi du. Hortaz aigea hitz egiten, eta lehen esan dudan bezala oso garrantzia handikoa da. Ez dago eredu perfecto bat, denek dauzke bere puntu alde eta bere puntu kontra,
bere ala esaten dio. Ez multinazional baten eskuetan egoteak, nik ez den nahi. Hombre, baina bere eskuetan baldin bazaude, segurazki, seguritate bat badaukazu, dauzkazu, igual tamaina bat, baina horren truke galtzen dituzu beste gauza batzuk, ez? Orduan, gero bakoitzak erabakitzen du edo hartzen du autu bat egiten du. Orduan, gure kasuan, gure ustez zein dan gobernantza eredu, perfecto beste esango, perfecto ez dagoela zerre, baina bai, ze eredukin gustatuko litzaiguke ikastoloi funtzionatzen. Eta hor, nik hiru puntu aipatuko nituzke, ez? Bat, demokratikoa, eta demokratiko esaten dugunen, zesan nahi dugun. Demokratiko esaten dugunen, da, gure eguneroko funtzionamentuan, hezkuntza sistema, ikastetxe bakoitzeko, parte hartzen duten estamentu guztiek, horiek denek erabaki hartzeko gaitasuna izan behar dute, eta ahalmen bat izan behar dute. Deitu gurasok, deitu langilek, deitu kasu batzutan ikaslek, eta deitu administrazioa baita ere. Orduan, denek eduki behar dute. Eta hau esaten dugunen ere, da, erabakiak hartzeko gaitasuna erantzunkizun batekin. Horregatik esaten dugu erantzunkizun partekatua. Ez du balio esatea nik hau nahi dut, baina gero geizki ateatzen baldin bada, administrazioak beste hirugarren batek dauke errue, ez gaizki ateazait eta nik ekuiko dut errue. Eta hori asumitzeko prest egon behar geha, eta ez dugu nahi, ez dezagun eskatu horako eredu bat, ez? Orduan alde hortatik, nahiko garbi daukagu, eta baita ere nahiko garbi daukagu administrazioetaz hitz egiten dugunen, ezin dela izan, ez dakit nun, ente bat, oso urrun dagoen ente bat baizik, eta ikastetxe hortan, hortatik hurbil dagoen administrazioa. Nagusiki udaletxek hitz egiten nahi geha, azken finean behaiek die hurbilena daudena, eta baita ere ulertzen dugulako administrazioak hezkuntza sistema arautu behar duelako, hezkuntza sisteman parte hartu behar duelako, ez dalako gauza pribatu bat, ez? Kakotxean artean, bezik eta beak ere baldintza batzuk finantziatzen du, eta azkenean ziurtatu behar du baldintza batzuk eta gutxieneko batzuk ematen dira. Horregatik esaten dugu, administrazioak ere parte hartu behar duela, eta demokratiko horrekin batea esaten dugu, hurbil izatea. Ezin izan Gasteiz, Iruñan, Madrilen edo Parisen hartzen diela erabakiak eta horreak onbar dezula negoziatzea eta gero honea ekarri eta aldameneko administrazioak horreuki behar. Eta beste ezaugarri guretzako klabe autonomia da. Eta autonomia berriro ere, autonomia esaten nuen danok nahi dugu autonomo izan, baino berriro ere, esaten baino hemen erabakiak hartzeko eta autonomizateko zuk ere zure erantzukizun bat hartu behar duzu. Eta ez bakarrik, autonomia esaten dugunen eta autonomiakin lotzen dugu gardentasun puntua. Ez da, nik nahi detena egiten dutela, naiz eta hezkuntza ikastetxe bateko unanimidade bat egon, igual baina hemen urratzen nahi bali mazea, oinarrizko eskubide batzuk, igual administrazioak edo batek esaten dugu, ez sentitzen den, baina hori ezin dezu ez. Alde hortatik gardena izan behar du, egon behar du, eman behar die kontuek, diru bat kudeatzen bali bada, kontuak izan behar die, baina baita ere izan behar du autonomia personalgoa eta kudeatzeko bere baliabideak. Aste honetan bialtzen diate irakasle bat, eta hemendik hilabete bat, beste bat, eta aukera izan behar dugu, eta ikastetxe bakoitzak aukera izan behar du bere personalgoa kudeatzeko, eta baita ere, kaso hortan berriro ere, gardentasun horta juten geha ez, ezin izan ere,
feudo bat, nik nire laguna kontratatzen dut, eta harrek beste laguna ez, hor arau batzuk edo bardie, arau horiek gaur egun publiko die, ez dago inolako arazoik hori bidetzeko, eta hori ez da arazoa autonomia hori ukatzeko. Eta, gure ustez bintzat, punto garrantzitsuenak horiek die, eta egia esan behar balin badegu, gure hezkuntza sistema bilatzen balin badegu, uste dugu leku askotan hori ez dela betetzen. Eta adibide asko daude, baino edo erabakiak hartzen die, esan dut lehen Iruña edo Roman hartzen die, edo gurasoek ez dute parte hartzen. Ez erabakitzeko, gauza bada konsultak eta bar, eta hori askotan horri ere autonomia horri deitzen diogu, ez? Nik galdetzen dut, baina gero nik hartzen dut erabakia. Ez, autonomia da, zuk ze horrek hartu behar dezula, hartu behar dituzula erabaki horiek, ez? Eta nik uste tola oso labur esan da, gero komplikazio gehiago daude, eta bar, baino horiek die pixkate punto importantenek eta klabe dienak, nahi bali madu benetan hezkuntza herrikoia eta hezkuntza aurrerakoi bat bideratzea. Bestela oso zaila da gure sisteman eta aldaketak egitea, oso zaila da. Batek esaten badin badit aldaketak egiteko ingo ditugu, baina bestela ezin izango dugu egin. Eta klabe da gure gizarte honetan aldatzen nahi da egun batetik bestea, guan dela 10 urteko gauza ja ez diela balio, hezkuntzan ere gauza berdina gertatzen ari da, eta kapaz izan behar gara aldaketa guzti horiek gauzatzeko. Eta hori ezin da gauzatu, ez baldin badaude hemen hiru baldintzariek, gure ustez bintzat, gero beste gauza beste batzuk izango dutela baietz, eta esan izango da ez, baina gure ustez hori klabea da puntu horiek bideratzea eta eztabaidatzea, benetan hori nahi dugu, jakinda ere gure gizartean azken bola honetan, gero eta parte hartze gutxigo dagoela, eta hori ere... Gero eta zailagoa dela, ez? Zailagoa dela, ez? Baina, konbentziuta dago hemen Euskal Herrian betzat badagoela ohitura bat, eta badago bide bat hori egiteko eta gauzatzeko. Bale, eskerrik asko. Gai oso esanguratsua guzti hauek eta ezin ahaztu azken egunotan, hilabeteotan, pilpilean dagoen gai bat, ezta? Integrazioa, inklusioa. Nik usten dut gure gizartean inor ez esateagatik, ia inor etzala ausartuko esatea ez, euskararekin batera, arazo nagusietariko bat inklusioa edo segregazioa direla, ez, euskal hezkuntza sistema honetan. Egia da ere, gai hau modu ezberdinetara jorratu daitekeela, bere komplikazioak ere badituelako, baino galdera ezberdinak etortzen zaizkigu burura, eta alde batetik ez, usten dut beharrezkoa dela guretzat inklusibotasun hori zer denen azaltzea. Eta horretarako bai Koldo laguntza eskatuko nizuke, ez? Zer da zuretzako inklusibotasuna edo inklusioa edo integrazio kontzeptu hori, ez? Galdera zaila, ezta? Bueno, nik esango nuke Euskal Herrira etortzen direnen izaera, beraien izaera errespetatuta, Euskal Herritar izateko baliabideak eskaintzen dizkiena, ezta? Eta era berean, euren ekarpenak aberastasun gisa ulertuko dituena. Azken helburua ez da integratzea, gure ganatzea era gordinean ulertuta, baizik eta bakoitzaren izaera mantendu eta errespetatu. Eta horrekin batera, euskal izaera beraiek onartzea eta bere garatzea. Ados azalpenarekin, ados definizio horrekin, baino benetan hori alda errealitatea, ez? Usten dut ezin dela ukatu, gaur egun sare publikoa dela etorkin gehien eskolatzen duen sarea edo, ez?
Baina dago zergatik bat horretarako, nola jorratzen dugu ikastolo gaioi gure egunerokotasunean, eta batez ere, usten dut gehien inporta zaiguna edo garrantzitsuena dena zera dela, ez? Zein da gure jarrera arazo horien aurrean? Ze erabaki hartu behar diran, ez? Hezkuntza lege berriaren baitan, bide hori pixka bat xamurtu, aldatu, edo gizartean dagoen egoera hori pixka bat, batez ere hori, ez? Aldatzeko. Ez dakit Koldo honen inguruan. Bai, esan duzuna, ez da. Gure hezkuntza sisteman sare publikoak atzerritar jatorria duen ikasleen kopuru handiena publikan eskolatzen da, ez da. Baina, bueno, dagokiona baino porcentaje handiagoan ere, hori onartu behar da. Baina, sare publikoaren barruan ere, bueno, matrikulazio hori ez da orekatua. Datu hori, nik uste ja, nahiko onartua dagoela eta horrela da, ezta? Eta horrek, segregazioaren auzian, gutxitean aipatzen diren aldagai gehiago ere, badaudela pentsarazten digu, ezta? Hor, askotan ez den aipatzen kontua, zeo zer gehiago dago, ezta? Dena den, segregazio arazoa sakona eta handia da. Hori onartu behar dugu guztiok uste dut. Eta herri bezala, konpondu beharreko egoera baten aurrean gaude. Guk askotan esaten dugu, herri apostua dugula gai honetan, ezta? Sektore guzti hauek euskal izaera, lehen esan duena, onartzea eta berea ganatzea lortu behar genuke, ezta? Beti ere, bakoitzaren izaera errespetatuz eta mantenduz. Eta bereziki bazterkeria egoera gainditzea izan behar da gure helburu nagusia hori, ezin da emon gure gizartean, ezta? Esan duzun bezala, egoera honetara eraman gaituzten faktoreak ezin ditugu sakonean aztertu, ez dago denborarik. Eta batzuk oso sakonak dira, eta askotan ez dira aipatzen edo gutxiesten dira, baina denak daukate eragina, ezta? Besteak beste egoera sozioekonomikoak, kuoten politika, onartu behar dugu, euskararen egoera, eskualde ezberdinetan, herrietako etxe bizitza politika, sekulako eragina du. Badaukigu, hiriburutan bereziki, mota ezberdinetako auzoak daudela. Eta gero, hemen bereziki erkidegoan, azken aldian pairatu dugun elemento bat, matrikula bizia banatzeko politika. Hor ere, nola egiten den hori, bere eragina du, ezta? Baina gure ustez, posible den irten bide bat proposatzera gatoz. Ausardiaz, beste gunean legebiltzarrean ere egin genuen, eta hauxe da. Ikastetxe guztiak behartuko dizkiegu sozialki egoera zaugarrian dauden ikasleak era progresiboan jasotzera. Bere eremuaren arabera dagozkien kopuruan, eta beti ere oreka bat lortu arte. Klabe hor dagoela eta askotan errepikatzen duguna. Hasieran esan dut, sare publikoak dagokion baino porcentaje altuago bat eskolaratzen duela. Gorrotu behar duguna da, hori horrela ez izatea eta orekatua izatea. Bakoitzari dagokiona bere eremuetan. Oreka hitz egin digu Koldok, oreka zaila da gaur egun gure gizartean, eta ez bakarrik hezkuntza sisteman, ez? Eta Elena, Nafarroan oreka hori integrazioan, inklusioan, nola bizi duzu zuen ikastoletan? Aiztion aipatu dutena, desberdintasunak badire erkidegoa eta Nafarroa ikusita, baino erten aldugu faktore hauek hausnarketa egin ondoan elkar edo estenatoki berdin-berdinean gaudela, bai. Koldo aipatutako hildotik, berak definizio arrazona egin du, inklusibitatea eta segregazioa. Inklusibitatea maiz edo gehienetan fokoa jartzen dugu bertze herrialdetik etortzen diren pertsonei, bai? Baina azpimarratuko nuke ere, sozioekonomiko baldintza ahulenetan dauden familia horiek, edo baldintza berezia dauketen ikasle horiek ere, horiekei ere harrera egin behar zaiote, bai? Eta inklusioa ere horiekei egin behar zaiote, bai? Eta Nafarroan
momentuz, gaur arte, ez dut ezagutzen Nafarroako ikastoletan horrelako baldintzan agertzen edo hurbiltzen diren familiei eta ikaslei kanpoan utzi direnik, bai? Azkenean hori da gure oinarri bat, gure filosofia, eta eutsi behar zaio, bai? Baina bai, errango nuke, joko horretan, metafora hori ibiltzen baldin badugu, baldintza berdinak izan behar ditugula, bai? Eta aizteon aipatzen zenuen Amaia, sare publikoak gehiago hartzen ditu, baina nik uste baldintzak joko horretan jokatzeko edo jostetan aitzeko ez direla berdinak, bai? Azkenean, eta patu dezagun adibide bat bezala, famili bat baldintza sozioekonomikoak edo ekonomikoki ez badira sobera onak edo zailtasun batetik pasatzen badira, sare publikoan baldintza berezi bat dituzte, bai? Dohainezko zerbitzuak eskaintzen dituzte. Eta aldi berean Nafarroan ikastolok itunduen sarean gaude, eta batzutan zerbitzu horiek ez ditugu horrela eskaintzen ez? Orduan, erresa da ze irtenbide ateratzen lortzen den edo aukeratzen den, bai? Eta hori, hor dago bat jarrita, hoize, gobernuen aldetik eta baldintza horiek joku berdinean jokatzeko berdinak izatea, ez? Eta gure aldetik saiakera hor dago, bai? Eta baino, baldintza horiek berdinak izan beharko lukete, zelantzeari gabe. Oso ondo. Euskeraz bizitzea, euskal kulturan heztea, euskal kurrikuluma, Euskal Herria bere osotasunean alde batetikan, bestalde, gobernantza eredua, gobernantza demokratikoa, parte hartze hori ere aipatu dugu, ez? Haze gaiak, ez? Lehenoko Koldo esan dezun bezala, ez dira gai makalak, ez dira, ez da gutxiago ere, hemen ordu erditxo batean, ez? Jorratu daitezke gai sinpleak, baina egendula gaurkoan zuei guztioi, ez? Kamaraz beste alde zaudeten familia guztioiei, gure oinarrien berri eman, ez? Eta pixka bat bide berdinean jarri, ez? Ikastolen oinarri hauek adierazpen txiki bat dira, besterik ez, baino ikastola sarean zaudeten guztioi, gauden guztioi, zegu ere ikastolan sarearen barruan gaude ez, pieza garrantzitsu bat gara, eta zergatik gara pieza garrantzitsu bat, ez? Gizartea eraldatu nahi honetan, elkarlana eta denok ados bat egitearen behar hori benetan beharrezkoa dugulako. Inoiz baino gehiago lankidetza, elkarlana, kooperatibismoa, lagunarteko edo ez lagunarteko elkarlan hori beharrezkoa da. Eta denok jabetu behar gara, benetan zeintzu diren gure oinarriak eta zer nolako garrantzia duten gure gizartean. Eta benetan gure leloak dioen bezala hezkuntza eraldatzen jarraitu nahi badugu, ezin gara bakarrik egon, zuek guztion laguntza behar dugu horretan. Ikastolok horretan jardun dugu urte askotan eta horretan gaude oraingoan ere, baino familien elkarlana beharrezkoa dugu, ez? Beraz, iritsi gara solasaldi honen bukaerara, eskerrik asko Koldo, Jose Luis, Elena, gaurkoan gurekin egoteagatik, plazer bat izan da. Eta nola ez, eskertu ere zuei, pantaiaz beste aldean zaudeten hoi, gaurko arratsaldea gurekin pasa izana. Eta orain, gogoa baduzue bederen, txat bitartez, galderaren bat edo luzatu nahi baduzue, gure solaskideak seguraski prest egongo dira, nahi dituzuen galderak erantzuteko. Norbaitek zerbait idazten duen, norbait animatzen den, kendu beldurrak edo... Ez da inor, ausartzen. Jakin, ikastolan elkarteko YouTube kanalean zintzilik egongo dela gaurko solasaldi hau, partekatuko dugu ere gure sare sozialetan, eta hori, plazer bat izan dela, eta laizter ikusiko dugula elkar berriro, ezta? Eskerrik asko denoi, eta beste bat arte.